Jose Mari Urtianaz da, erakusketa bat dekot kulturetxean, Gernikan, eta hau izango da bizka presentatzen joi. Hau izango litzake, kuadro barrixe, onarte inun ez dana ikusi, hemen agertza Bilboko frontei zarrena, fronton de abando, 1885 eta hor garaian jokatuen pelotari famatuik. Famatu zan orduan momentuen txikito da abando, Zurdo Abando, beran familitartekuek, hemen agertzen dira, Quintin Basaguren, Pedro Etxebarria, Victor Enbil, peloteiak gaur egun ez dizenak ezagunak, ez pagaz olako pelota mundun sartute. Hemen beste kuadro bat dago, hori danak originala die, haude 1880 eta 14, haude Partido Beneficentzia Barcelonan jogatu dakue, fronton Barcelonez, da hemen agertzen die, Navarrete, Nicasio Rincón, Nicasio Anaxe Sarra, Juan Rincón Navarrete, Irun Gamborenea, Portal, Pasiguito, Pedros, eta amendeko guz, iparraldeko kartelak, haude neujaitxotak urtekue, hemen agertzen da, ondeino Miguel Gallastegi goatzen, frantzesera irazitxe dago, Gallastegi, eta honek izan zen, bertako trinketeko peloteik onena, bibieran bilet, edo reboteko partiduek, eta honek etxe ben olantxeik programazio dana eta ben olako kartel handizien, da jaixetako egun guztizek sartzen zituen bertan, eta hau duzan kostumbre, iparraldien erabiltzen, nagertzen dira herrialdizek, Euskal Herriko herrialde guztizek, eta olako beste pare bat dagoz, hemen atzeko partien, bata San Juan de Luzkue eta beste Xarekue, eta galtie ladutx izango litzake, Pampi ladutxen haitxe. Eta, hemen agertzen die, por ejemplo, pelotaik ezagunak, hemen ez dugu esan, baina hemen agertzen die, por ejemplo, Akarregi, Arriaran, Akarregi Lekeitxarra, Arriaran, hori uste dute arrasatekoa, eta, gero programazio dana, Toro de Fuego, bailik eta dantzak eta danekuek. Hemen dauz, euren arte joatzen denporan, desafixuek, iparraldekuek eta geure partekuek. Hemen, por ejemplo, hau izen hau ez da, ondoipinitxek ez da Karreaga, haude Kareaga. Hauze uraski izango da, Valentin Kareaga, gero urte batzutan Gernikan lortu jogatzi, hau intendent izan dakue Arratibel, Joaquin Arratibel da Arteaga, honek jogatzen ben Plaza Libre ero frontoi zabalien, iruren aurke. Pareja eta nixan barik ordeko beste mundialetako kartel bat, pelota baska en Montevideo, Uruguay. Haude, bosgarren txapelketie, munduko bosgarren txapelketie, Kubako frontoi La Habana, hau izan zan ezagune, como el Palacio de los Gritos, eta hau ikuste hau, orduan denporan frontoi bete eta otezoan, eta afezini handizion zoan, bertan Kuban, Habanan. Honoi dieba kartelak, denpori azkuna zena lortzen, Kantxa Bazka hori izan zan pelikula bat, gero hemen Azkain da, iparraldien herri bat afezini handizion dana pelotaz da dago, segitzen dau, eta horko die Pampi ladutxen haitxe, haude hementxe Iruña joatu zen laugarren txapelketa, munduko txapelketak, hemen agertzea kuadro bat, biharren urti honek dantana di originalak, hau kanperatu joatu ziren, 1980 eta haude kartel original haue 1902 mateko segunda amasei urte. Hemen agertzen die, Makala, Matxin, Abadiño, Eloi, Irundarra, Trezet, Pasiguito, orduan denporako peloteik onenak. Haude kartel originala Gernikako frontoi zabaldo zaneakoa 1903an. Eta ikusten zuen moduen, bizkaren naztaute dauz, honik segitzu iparraldeko kartelak honek die, ari baino asko
goxekoak, honek pelotaixak hemen agertzen zenak danak erreti eutedaz, baina danon ezaguna die. Txikito Bolibar, Askotxea, Ondarreza Uriarte, Katxin Uriarte, Berrojalbiz, Tximela. Haude, azkaneko pelikuli izana, jaiala idala tala, ez dala, honek penan polemikatxu ikusitzen, tani izaguen mardin guztau, baina nitzako gauza eleganti da ona izan zoan, porque aspaldi izan ikusi bariko laik pelikula bat da nik guztarazta mentzat. Haude, Chicago joatu denporako frontoie. Chicago Highlight, Rainbow, izin eugan Rainbow, fronton arko iriz. Hau Txinan ondako kartel bat epidio, porque, claro, dana bezenlik ez ipini, lekuek bazanto ondo aprobetsa dugu, mundiala, Mexikon jogatu zen mundialak, haude tienzingo kartel bat, Txinan jaialai bi onzien, frontoi bi, bata tienzinen da besti Xangain, eta haude bizka, bueno, geure historia partie, porque geu izan gara Euskal Herriko embajaurik zarrenak mundu zabalean, osea, itxosun de marinuk itxosun etxe ben euren lanak eta honek ertzaina ban, baina pelota esek gutxe ban tratu, bertako gentiaz. Eta guge egon gara mundu guztien, Filipinas, Indonesia, Txina, Macao, Ipar Ameriketan, gero Europa frontoi asko onda, por ejemplo, Bruselasen ninu gezai frontoi ondanik, Roman, Paris, leko askutan. Peloti endemaz beste modalia baino gexa jaialai erososta puntie izan daba gexen ikusiana eta historia gexen degona. Hori de, hemen Gernikan emoteunetik erakusketi idionek Gernikako peloteixak eta Gernikako frontoi zabaldu zen euneko retratu de hau. Eta hemen agertzen die eskupelotik gogatzen, hemen dago Begoñako Amaberkini garriaren ordurako, eta hau partidu jogatu ben, Atano Hirugarrenak eta Gallaztegik, eta kontra eukezen Akarregitzeko otabitarte. Akarregitzeko otabitartek irabazela uste dut, otabitxe amazei. Fronte ikusten zuen moduen, jota dau bete eta palku topera eta... Osea, bizkateak gure iztoizi. Hemen kulturetxen eukido prestaute betrina batzuk, hemen ikusten moduen, hemen dauz pelota desbardinak, modalia guztietakuek eta askorentzat ez zizenak ezagunak. Hemen hartzen die pelota bi pasakakuek, hori be justu guztuen dabil, garaixak dauzela taldiek, txost eta olakuek bizkat mantenitzen bena, hau modalia da hau, baina hori pelota eukiez 200 urte baino gehiago. Gero dauz, beisbolko pelota bi, hemen da hurlin, Irlandan joatzen joko baten pelota bat, zipa Filipinue, gero dauz, zestazko pelotak, eskuzko pelotak, palazko pelotak, raketazko pelotak, oza, dauz klase guztitxakuek. Eta hau bitrini da, ez profeso pa pelotaz. Pelotak, modalidade askoko pelotak ipintzeko. Hemen agertzen die, 68an, da 69an, jokatu mendun peloteixak Gernikako frontoien. Honek izan ziren, debutantiek, hemendik gora, eta honek lehendik eguazena jokatzen. Eta, haitxegen duzen, gero honek, hemen dau fotografi bat, honek juntziren, danak Gernikako eskolako peloteixek, honek juntziren Zebu Filipinazera. Eta hemen agertzen die, Jose Domingo Totorika, Ziloniz, Jose Luis Ziloniz Aurrekoetxea, eta Pello Txabe, Jose Manuel. Honek 3 dauz tristemente hile, honek biso gelditzen die bagarrik.
hemen agertzen da, geure atxedi funtue, ondarroko frontoien, alako ziarropuru derra bat erraten, eta beran denporan jogatuen pelotaixak parte bat, pelotaixak Gernikan jogatuna beragaz. Patxi Txurruka, Fernando Orbea, Ondarrezak, Txato Gorbide, Carlos Arrasate, Gizasola, Frias Kubanue, Solozabal, Alesen Nausixe, Alfredo, Txabe Bigarrena, Laza, gero Laza izan zoan Brisporko intendentie, Naparra, eta gero hemen ipiniuz, modaliadik Andraskuek gaur enuin hasi izena jogatzen, praktikamente modaliade guztiak jogatzen ez gaur. Raketi ez, hori fronten izango litzake, Zestaz, Palaz, Eskoz, eta hemen daua jenti etorten da jenti erakusket ikustera, bizkate, herriko bizkat iztoizie, hemen agertzen die, Dionisio Naindia, Ricardo Arrien, Felipe Arrien, bizkate pelotari gandena, gero Gallastegi, Atano Irugarrena, bizkat daneteik dauz. Honek geldiro juna denpori ukiduten ninetxen eta hortxa saltzen dianak. Haude kolaz bat, hau da aztelena frontoinata eta dago hau, eta dauz hemen pelotaixa, iguale ez da bena jogatu euren artien denpora baten, baina dauz danak hortxe sartute, hemen agertzen die, Hilario Azkarate, Barberito, Retebiarrena, Arriaran, Atano Amargarrana, ontseatadu liburu bat oso lehantie, egun itxan bestien askoitxire, horretzen liburun bile, Galarza, Hogeta, pelotaiek Karral, daneteik dauz hemen, Barberito, pare bat argazki dekoz, da gero, Atano Irugarrenak, eta hor dauz danak. Da hemen agertzen die, campeones profesionales manomanistas de pelota vasca de primera categoría homologados desde el 40 al 80. Hemen lista hua dago, danak agertzen izena, zeinek noiz irabazi da zein gelditzu zen zu kampeoi. Eta gero hori ofizialzkien baino lehenak uepe agertzen die. Txikito Deibar, Zapaterito, pelotai antxinakuek. Eta hemen lortu dugu, relekizia txiki bat, 1919 Gernikako jaizetakue. Hemen etorrezien joatzea, eskuko partidue txikito azkoitei Zapaterito. Etxabe anaixan aurka, Etxabe segundo y tercero. Gero, nik uste dut hau lehenengo izango litzakela, Gernika etorrezien Madriltxik ez profesor hoxe partidu jugatzea, Chiquita Madrid y Antonia contra la Ibarresa y la Graciela. Haue esatea de moduen izan zoan, raketizaik oneneteikue, la Ibarresa. Ni honen semiaz, honitxean behin, Donostire guginean, Tabakalera pelikula bat ikustera. La noche avanza. Zestazko pelikula bat ikustera bertara. Eta, hau errekizia bat izan da, ontsen lortu dune, ibili gauzen bile eta agertu du, hemen aldabako jentia, Gernikan, antxe lortu zure programa bisok, honeke 10 originaletatik ataute dauzenak. Honek die jaixak, San Rokeko jaixak, 1908 eta hemen agertzen da beste pelotai handi bat, pelotai handi ez dana die, Txapazta Ondarutarra, honen hausan berantez izena zoan, Romano Etxaburu, eta Romanukoan izena erroman jaixo salako. Eta zehatxe jaixoan erroman, beran nahize zestaze bilak ordun denporan erroman. Eta gero Pablo Olguezabal Rubio, Irueta, hemen bestien, haude, Markinean, neu jaixotak urteku kasualidadez, eta hemen agertzen di Hogeta, Dionisio Naindia behagertzen da Markinean jogatzen, Barberito da Gallastegi trio baten kontra, Zurdo y Arriaran hermanos, Txikuritarrak eta García Ariño eta Bolina eta pelotegi gonenak, ezuzko pelotegi gonenak. Hone die, hori du karikatura bat, Atano Irugarrena da, hemen Bermioko jaixetan jogatu zoan partidue,
Martínez de Irujo Rezusta, Titin Lugarna eta Zabaleta, haude pelikula baten posterra, eta hemen agertzea izena dizela usteot, pelotak retegi biharrenak irabazitxun txapeldun pelotak dizela usteot. Hemen agertzea Gorosti da, hause txapeldun izan dako ametsi Bizkaian. Hau de beste gazoetxo bat, erosiroak guztaraztan da horri parraldien nozenan kuadroetxo hau. Eta hemen ja, ez daz gauza asko, baina hemen daz hiru gauza palazkuek. Hau de, azkanengoz jugatu mundiala, 11. mundiala Mungizian. Eta guztagaztan diseinu, pelotien agertzen da horre mapamundi guztize, eta horretzezi guztagaztan. Hemen da agertzen die, Arcelus, Regero, parkatu, Isusi Bigarrena, Goldarazena, eta hone di antxinako argazkiza, 1920kuek. Haue, erosenoan neuk, da antxine, kromo batzuk, eta hone da bizkat, horre kromo bizkat, handitxute tamaino kalendario bolsillo, eta gero ditzu zen, otamarre, neure laune irrealatako, eta hor gelditzu ziren. Uste kolezio politxea dela, kompleto da kolezio eta di antxineko, hemen agertzen die, Remontesko figura igandixena, Jesus Abrego, beste handia bebai, Jose Irigoyen, Leon Navarro, la pelotei handixak, Miguel Gelbenzu, hemen Koteto Ezkurra, otxea denporak itxerretira dana, leyenda viva del Remonte, osea que Remontesko gauzantirik izteko, baina eureri omenaldi txiki bat emoteko, ipinio, dakaten gauzak, besterik ezin, eta hemen haue pintxore kostumbrista bat izan zoan, Ramiro Arrue, eta pelotako gauzak pintxabanetik ordu momentuen, hortxe ipinio izeko Arrue, bai. Hemen jote joko bat, italiarra, braziale, horre eskulturinalako erramintxa bat sartute bitrinan, liburu izarrena, pelota buruz irazitzeana. Il gioco di la pala, 1555. Antonio Eskaino, hause da, neure ustez, nik ezautzea zen liburutatik, liburu izarrena. Ezagune hause, italiarre irazitzea, klaro. Hau de, por ejemplo, Gernikako frontoi zabaldu zaneko denporako medalioi bat, eta mendar bairu gauzatxu, liburu sartxuek, Txikita de Bilbao, raketistin buruz, beran iztoizi kontatzen. Onpartien joteu bizkat raketista dago zamen, horrek iruro bidauz bata da jokatzen, orman gainit salto ditzen besti dauz partidu hasi baino lehen eskumoten bat abestiai, hau tenisku izango litzake raketi baino gexo tenisko tipokue, eta hau izan zoan anoetako raketista famatu bat. Txikita anoeta danak esatea bela raketiztik una izan zala, Txikita eta anoeta. Hau izan zoan beste anaisi arreba aizta bi ontzien raketaz jokatzen, onera goratzen euren izenagaz, baina hau zoan anoetako raketista bat. Hor dauz modalidade desbardinak Euskal Herrian jokatzen zenak zare, xare, guante, pala, raketa, zestie, talentaikuek. Eta hausiak itxigura bera, amendeko una.